Est-ce que vous pouvez arrêter de bouger et me regarder? Nathalie, encore un poil, voilà. Décale-toi un tout petit peu, voilà, super. Marie-Jo, un poil encore. Raymond, un poil. Ok, là on n'est pas trop mal. En fait, on va inverser Nathalie et Marie-Jo. Attends, attends, Philippe, stop. Fermez les yeux. Et on compte 1, 2, 3 et à 3 on ouvre. Allez. Philippe, tu nous dis, hein. Bat, bi, hiru. Hendaia, hiri bat baino gehiago da. Gure auzoak dira, hondartza, gure plazak nun elkar topatzen dugun, nun irri egiten dugun, nun partekatzen dugun. Vous allez partir les trois ensemble? Ah, ah non, c'était pas dit. Zu Isarekin, donc vous partez les deux. Hendaia Biltzen taldea, hendaiar gizon emazte engaiatu batzuk osatzen dute, zu eta ni bezalakoak. Hiria gozoagoa, biziagoa eta elkartuagoa izan dadin. On est Iker Elizalde et Laetitia Navarro de l'équipe Hendaia Biltzen. Guretzat dena egunerokotik hasten da. Etxebizitza, mugikortasuna eta duintasuna gure haurrak karrika baretsuetan haz daitezen. Gure zaharrek beren etxeetan bizitzen segitu dezaten, inguraturik ahal bezain luzaz. En voiture, on peut circuler en Hendaye, mais dès qu'on veut circuler à pied ou en vélo, il n'y a pas de trottoir, il n'y a pas de trottoir sur toute la rue. Il faut forcément passer par la route, même quand on est à pied. Donc quand on se déplace facilement, ça va, mais si on a une poussette ou si on a difficulté pour se déplacer, là, ça se complique forcément. Et ça isole, je pense que ça isole une partie de la population. Là, c'est un petit flyer qui vous présente nos axes de travail, nos valeurs. Oui, effectivement, je vois bien que le logement, c'est un problème ici pour les jeunes. C'est vrai que, bon, moi, ce qui me révolte un peu, c'est que la jeune génération, elle peut pas faire ce qu'on a fait nous. C'est-à-dire, nous, on travaillait, on pouvait avec notre salaire faire un emprunt, acheter un appartement ou une maison et puis avoir ça pour la retraite, quoi. Maintenant, c'est plus possible. Lizarditik geltokira, Oriotik Arritxabaletara eta Intzuratik hondartzara entzutea da Hendaia Biltzenen funtzionamenduaren bihotza. Banakako proposamenek elikatzen dute gure hausnarketa kolektiboa. Allez, je vais te montrer le champ. Voilà, regarde. Le dernier champ qu'on a, les enfants de l'Ikastola de l'époque ont beaucoup profité de ce champ parce qu'il y avait la ferme en activité à l'époque. Ah non, il y avait mais des vaches encore il y a 2 ans. Hein. Et puis de toute façon, il y avait quand des tu poules, vois, des coques, il y avait tout, hein. le succès de l'Hegaralde, ce qu'ils sont en train de mettre en place à Urrugne, là tu fais un projet, je suis sûre qu'il y a des gens qui nous contactent pour s'installer. Un projet agricole, quoi. Avec les scolaires, avec les agriculteurs, du maraîchage. Maite dugu gure hiria, eta maite ditugu haren hizkuntzak, kulturak eta nortasuna. Gure eskola, elkarte, kafetegi eta bizia dabilen toki guztietan euskara entzutea segitu nahi dugu. Eta batez ere, istorio hau elkarrekin idatzi nahi dugu. Ideia berriak, proiektuak eta gogoak errealitate bilaka daitezen. Hendaia leku bat izan dadin, nun norberak bere tokia atzemanen duen. Bonjour mesdames, on peut vous donner un petit peu de lecture? Et bonjour, et comment ça va? Moi, il y a 3 ans que je suis ici, Ouais. mais je fais comme le Pays Basque depuis 2009. Je parle pas encore l'euskara, mais je connais quelques mots. Eh bien, c'est l'essentiel. Ouais. Je suis vraiment proche de votre sensibilité, vraiment. Eh bien, écoutez, merci. Et puis, si vous voulez, avec plaisir, en réunion publique et bienvenue en Hendaye. Ez horrengatik, aio. Hendaia Biltzen hori da. Hendaiarentzat urrats kolektiboa, gaurko eta biharko.